Hemen gaude, Euskara Batuak 50 urte egin dituelako, esaten ari da, behin da berriro eta komunikan entzuten dugu, helduaroan dagoela, eta garbi dago, azken 50 urte hauek izan direla garrantzitsuenak, hizkuntzaren historia normalizazioa begira behintzat, bai? Orduan, pixka bat, aurrera begira zer, begiratu behar dugu, atzera begira pixka bat, ikusi behar dugu, nondik gatozen, ezta? Eta hori ingo dugu lehenengo, azkar. Esaten da, hizkuntzaren normatibizazioak 3 hankan gainean, bermatzen dela, ortografia, hiztegia eta gramatika. Eta batzuek ere esatu dute, 4. behar dela armada bat, guk armadarik ez daukagunez, 3 horiekin moldatu behar dugu. Eta orduan, begiratzen badugu, lehenengoa, ortografia, sistema ortografiko komuna izatea, hori da abiapuntua, hori da gaur egun ere Euskaltzaindiaren 0 araua, eta atzera begiratzen ari garenez, Arantzuzuko biltzarrera baldin bagoaz, ikusiko dugu, abiapuntua, hain zuzen ere, ortografia izeneko txostena izan zala. Ortografiaz bakarrik etzanari, baina kantitate behiratuta, 15 orrialde dauzka txosten horrek, 11 orrialde ortografiari buruzkoa dira. Eta gainerako lauak, Mitxeren lebeak ipatzen zuen, horiek zailagoak dira, horiek buruz 4, ezta? Bueno. Aurrera egiten badego, 25 urteko saltoa jo, eta jarriko gara Leioako biltzarrean, 84an. Euskara Batuak 25 urte zituen, ja koskortuta zegoen, koskortuta baina bastante gehiago. Eta orduan egoera zeintzan, behiratzen badugu, datuak adierazgarria dira. Euskararen gramatika deskribatzailea egiten ari zen, proiektua EGLU, erdibidean zegoen, orduan 10 urtean atea ziren 4 liburuki, eta beste 15 urte behar izan ziren gainerakoak egiteko. Baina erdibidean zegoen. Beraz, 25 urtean lan egintzen. Euskararen hiztegi ofizialik ez zegoen, horri buruz hitzein dago goizean, hiztegi Batuaren proiektua abiatzeko puntuan zegoen, justu urte pare lehenago sortu zen hiztegi Batuaren batzordea, urte bete lehenago proiektua edo. Eta orduan, begiratzen badugu, orotariko euskal hiztegiare behiran zegoen, 87an hasi zen argitaratzen, eta urte hartan, 84an, Leioako biltzarra intzenean, F letran zegoen, 7. liburukian, 16 edo ditu, erdirare iritsi gabe zegoen. Hori izan, orduko egoera. Baina, bazeuden jabian. Ortografian zer genuen garai horretan, orain dela 25 urte. Bazegoen 86an, mailegu berri buruz Euskaltzaindiak ematen dituen arauak, liburuxka bat. Genuen eta oinarri ederra da, liburua da, 71 orrialde ditu, kentzen badizkiogu hasierakoak eta erderazko laburpenak eta mezal luzagarri gainako guztiak, eratzen zaizkigu 5 orrialde estandarreko mamila. Baina, hori bintzat bazegoen. Pixka bat 4 urte geroago, 80an, letra larrien erabilera euskeraz, euskaltzen dira gomendioak. Hori atera zen, gomendio bat. 2 orrialde terdi. Gainerakoen aldean, aski lan eskasa, volumen aldetik. Eta bazegoen beste lan bat oso garrantzitsua, 82an egina, argitaratua, Hitzelkartuen osaera eta idazkera, euskaltzen den gomendio arauak. Lezo batzordeak landua, 6 urteko proiektu izan zen, gitak gaur egun ere, 180an balio duna, hor lan ederra gintzen, eta hori bazegoen. Hori zen duela 25 urteko egoera. Horiek ditugu, maileguzko liburua, hitzelkarketan, eta bestea, bestea zen argitaratu, baina euskara aldizkarian argitaratu zen, letra larri buruzkoa. Ia salto egin dugu, hemen gaude, jarriko gara hontan, eta egoera gaur egun, eta goizen izan bazet hemen hitz egin da, horri buruz, badugu gramatika deskribatzaile bat. EGLU, 26 urtean ondua, 7 liburukitan, 85-etik 2011 bitartean, lan ederra, oraindik ez daukagu gramatika arauen mailerik, goizean miren azkara aipatzen zuen
arau emaile behar dugun edo ez dugun, baina hori alde batera utzita, hor oinarrizko lan bat egin zen, une honetan ari dira hori eguneratzen nolabait, hori 25 urteko epe batean, gauzak era batera egiten direlako, eta behar da, konexio bat. Eta hor, oinarri sendoa dauzkagu gramatikan. Eta bestalde, dudari gabe, euskaltzaindien hiztegia. 81an hasi zen lantzen, eta duela 3 urte argitaratu zen, lehenengoa. Hiztegi gaztea da, baina ikusi dugunez, guztiz homologagarria, modernoa, behar den bezala landua, eta gainera, trebeki abiatua dago, osatze eta hobetze lanean. Bueno, eta ortografian, zer azkeneko 25 urte hauetan. Orduan, ikusten da, gramatikak eta hiztegiak hartu dutela, azken 25 urte hauetan abiada handia, eta hori gauza ederra da, hori behar zen, ez da txarra hori. Baina gaur egun euskaltzaindiak ez dauka ortografia ofizialik, eta igual esango ze bai, badauka. Bueno, ez behintzat egluren pareko lan bat denik, edo ez daukagu ortografia bat euskaltzaindia hiztegia den pareko lanik. Eta horregatik hor izenburua. 3. hanka hori, ortografia, besten aldean erren dago. Besten aldean erren dago, besteak azin direlako. Hala ere, bueno, ortografia badakigu, hizkuntzaren batasunaren akusgarria dela, fatxada badala, hori da kanpoan ikusten dena, kode bada, irauteko sortu den zerbait da, eta halako zaintzaile balioa du ortografiak. Ortografia araua baditugu, eta ez gutxi, baina han eta hemen barreiatuta daude, ez daude obra batean bilduta, ez daude nolabait kohesio betean landuta, han 25 urteko epean landu direlako eta eman direlako, eta gainera arau batzuk esan dezakegu pixka bat zaharkituta daudela. Hor ditugu, euskaltzaindien arau ortografiko eta ortotipografikoak, baten bat igual behar ez da, zehazki ortografikoa, baina bueno. 37 arau kontatu ditunik, eta gainera hor ez ditu sartu esonomastikakoak zerrenda dira, baina esonomastikako arauetan ere badira ortografiako irizpide kontuak. Lehenengoa 78koa da, ortografia, 0. araua, ortografiari buruzko araua, euskara batuan idatzita ez dagoen arau bakarra, hain zuzen ere, lehenengoa zalako, nolakoa behar zuen. Eta azkena 2017koa. Azkenak igual ez ezagun xamarra dira, baina horre ortografiari buruz dihardute arauoiek. Bueno, orduan, ze gertatzen da, tarte horietan, 25 urte horietan, ortografiak bide hori egin du, han eta hemen, baina beste behar batzuk agertu dira. Erabilia hala eta berriak ikusi, eta horregatik sortu dira, esperru batean, baino gehiagotan, estilo liburuak. Beak, zuk lehen aipatu duzu, komunikabideetako batez ere, hezkuntza sailekoa, ikusten dut Andres, zera IBAPek egin zuen berea, beste arlo txikiago batzutan ere egin dira, atera dira, estilo liburuak, nolabait erabiltzaileek ikusten zituztelako utxune horiek. Eta konponbide ematen saiatu gara, zein bere arlotik, eta zorionez, zein bere arlotik aritze horrek ez du ekarri halako barreiatzerik, ikusten da, batasun handi xamarra dagoela. Eta, hain zuzen sortu dira, euskaltzaindiak ez diolako arlo horri heldu. Behar bada, beste eskuartean bazitulako beste lan batzuk. Eta, bueno, ibili da, beste zer batzuk. Eta behar bada ere, esan dezakegulako, ortografia, oinarriekin nahiko ondo moldatuko da. Baina, pixka bat ibiltzen denak, beralase ikuste ditu arazoak, o arazotxoak, ez dakit. Bueno, orduan, falta zaigu ortografia eta ortotipografia lan koherente arrazoitu eta batu bat, didaktiko bat. Eta gainera ez ortografia bakarrik. Lehen bai, ortografia ziren, gaur egun ortografia modernoak ortografia eta ortotipografia dira. Ja, denok idazten dugu, eta beraz, ja ez da nahikoa ortografia, ortotipografia ere behar da, eta hor, konbentzio eta hitzarmen asko behar dira.
ikusten baduzue, azkeneko hori, dela gaztelaniazkoa. Frantzian ez daukate ortografia ofiziali, baina Frantzian boletin ofizialean argitaratzen dira, hezkuntzak sailak argitaratzen ditu, eta gero handik barriatzen dira gainerakotara. Ingelesez bakigu ez dagoela akademiarik, baina denok ezagutzen duzue hor Chicago, estilo liburua, eta harrek ezartzen ditu. Orduan, ortotipografia kontuak, ortotipografia ezin da arlo bakarrekoa izan, gero sektorialare beharko arlo batzutan, baina, gorputz nagusi bat ere behar da, hizkuntza batekoa. Eta hori egin behar baldin bada, interesgarria baldin bada hori egitea, niri ustez Euskaltzaindia da hortarako erakunderik egokiena. Hain zuzen ere, une honetan, 3 administrazioetan banatuta daukagulako euskararen lurraldea, eta, interesgarria da, orain arte beste lan horietan Euskaltzaindiak heldu dion bezala, hontan ere Euskaltzaindiak hartzea gidaritza. Eta orduan, pixka bat desideratu nontan, ze puntu bildu behar lituzkeen euskara batuen ortografiak. Hori labur biltzen saietuko naiz. Lehenengoa, euskararen sistema ortografikoaren deskribapena. Fonema zein diren, eta grafema zein diren, eta zein diren haien arteko erlazioa, eta zein den bakoitzaren erabilera. Ortografiaetan oinarrizko lana dana. Orduan, hartzen baduzue, 17. araua, euskal alfabeto honetan izenak, han batzutan ikastorak ematen ditut, eta sorpresak hartzen ditut, jendeak esaten didanako. Letra hauetatik ze eta honen aldaera, ze hautsia, orduan, esaten du, adibidez, arauak esaten du, euskal alfabetoan sartzen direla, ze hautsia ere sartzen da euskal alfabetoan, ez, ze hautsia ez da sartzen euskal alfabetoan. Orduan, hor, gero ematen direnen, hor badaudelako kontu batzuk. H-a zergatik idazten da, eta noiz, hori, gutxi gara badakigu, baina hor daude. Zergatik herri, H, zergatik ertzain, H-eri gabe, era hortakoak, ez? Halako didatizazio bat falta da, badakigu ala behar duela, eta hiztegiak oso garbi esaten digu zer behar duen bakoitzak, hori bai. Baina horren atzean dagoena, ez dago nolabai modu didaktikoan azalduta. P letraren aurretik ene idazten dela, gazteleneaz eta frantsesez bezala, ez dut uste inun azalduta dagoenik, nahiz eta badakigun denok, hola dela, ez da? Zergatik. Gero fonemen kontu horiek, ez da? Hor daukagu, G letra, ginedaria eta ginekologia, ezberdin dena, hor fonema batzuek badokatela, hor badakigu, badagoela auskeraren araua, eta hor gauza hori batzu deskribatzen dira, baina hori baino lan osoago bat beharko dela uste dunik. Eta puntu bat. Letra larriak eta xeak, forma kontu hutsa. Funtzioa bakoitzarena, zein den erabilera esparrua bakoitzarena, eta ze hobespen egin daitezken, egin badaitezke, edo ezin badira egin zergatik, hori azaldu beharko litzateke. Onomastika batzordea daukagu Euskaltzaindian, xez, eta onomastika batzordea dago Eusko Jaurlaritzan Belarriz, adibidez, eta? Bueno. Balio erantziaren gaineko zerga, zer? Hori zerga idazteko adia letra larriz, ala letra xez. Horrelako zalantza baditugu. Eta gainera, hartzen badugu, gomendio hilen esan dut, volumenez eskaztua zala, 90 Euskaltzaindiak emandakoa, han aipatzen du adibidez, aita zaindua letra larriz hasita idaztekoa dela. Euskaltzaindian hiztegian, begiratzen badugu, aita santu, ikusiko dugu, letra xez dagoela, ezta? Edo, 90ko gomendioan esaten du, liburuen izenburutan hitz nagusia beti letra larriekin jarriko dira, eta adibideak ematen ditu. Justu, lehen urtean Euskaltzaindiak argitatutako liburua da, Euskal Elkargoaren sortzea eta Euskararen geroa, eta hor, letra larririk ez dago, erakundeen izenaz aparte. Beste arlo bat, nik sartuko nukena hor, ortografia marka, puntuazio markak, deskribatu behar dira eta bakoitzaren erabilera zein den azaldu. Hor, Euskaltzaindiak ezer gutxi daukagina, o zerrez, ia. Dena egiteko dago jarri dut. Eta adibide bada, ibili garenean, azkeneko 3 urteetan Euskara batuan eskuliburuan lantzen, konturatu gara, Euskaltzain hiztegian bertan ere etziela sarrera. Eta horiek
sartu dira orain, uztailean egin den berrikuntza hortan, eguneratze edo berritze hortan, sartu dira hor ditugun puntuazio marka, barra, ez zeuden definituta ez zeuden. Ez genekin oso ondo nola esan behartzen, ez? Bueno, hor ez dago ezer, Euskaltzaindiak ez du egin ezerre alde hortatik. Bueno, hemen beste puntu bat, zenbakizko adierazpenen ortografia eta ortotipografia. Badaukagu arau bat, zenbakin idazkera, datak, orduak, bestelakoa bai, baina hor osatu beharra dago. Bi adibide simple, nola idatzi behar dugu, puntua egin edo punturik gabe. Eta Euskaltzaindiaren zean, ikusten badugu eglu zean batean edo arauan, hor ikusiko ditugu puntuak. Bueno, orduan ez zegoen ezer, baina gaur egun, nolabait korrontanen kontragoaz. Eta eskoletan, gaztelaniaz, bestea, aipatzen dute. Eta frantsesez bestea. Orduan, behar bada hori ere, esan beharko dugu. Egunekoetan, zurionea behar du, ala ez? 5 minutu ondo, bai, gutxi falta zait. Bueno, orduan, eratorpena aurrizkiak eta txizkiak, nazioarteko aurrizkien lotura arazoak, berreratorpenaren kontuak, horri buruz ezer gutxi dago. Oroar, eratorpenari buruz ez dago Euskaltzaindiak egin zuen lana, LEFek egin zuen lana, baina hori ez dago inun gero modu eskuragarrian eta behar bezala azalduta. Eta lan egintzen orduan, eta lan hori baliagarria dela. Orduan, azpindiz idazten dugu, zea bakarrean, baina gero goiindiz idazten dugu marraz. Orduan, ez dut esaten gaizki dagonik, baina hori zergatik den, ez dago inun azalduta. Edo, azpi errutina, baina autorregulazio, gero, ze gertatzen dut super hortako hiekin H badagoenean, irizpidea zein dira, hori ez dago deskribatuta. Hitzelkarketan, bueno, esan dut, sekulako lan egin zala, lan hori baliagarria dela, oso baliagarria dela, baina pixka bat zarkitua dago, eta pixka zarkitua dago, adibidez, esaten dugu arauak, 25. arauak, loturik idazteko diela aldi buru horiek, batzorde buru, sailburu, ondo. Baina baratxuri burua, darkume burua ez, ezta? Eta orduan hori esplikatzen zuen, baina arauak hau esaten du. Arauak hori esaten du, baina azalpen bat ere falta da, edo beste beste. Une, baina Euskaltzaindia hiztegian ikusiko ditugu, merkataritza gunea, oreka gunea, erortakoak. Azalpena falta dira hor. Amaierako horiek galdu ez galdu, ia duten horietan. Euskaltzaindiak garai hortan eman zuena, baina, bueno, gaur egun kopi kopurua eta bibli papera eta horrelakoak behar bada, Euskaltzaindiak horrean eman zituen 3 aukera horiek gutxienez bitara ekartzea badagoela esango nuke. Burdina eta hortakoetan hor ere, geroztik Euskaltzaindiaren hiztegian bertan, burdina ez da inon agertzen hitzelkarketan, burdina agertzen sistematikoki, eta besteekin alderantziz. Mailegun idazkera, 96ko erabaki hori zaharkitua dago, gauza batzu falta diok, eta beste batzu gaina, beste bide batetik joan direlako geroztik. Beituz esaten digun, solido eta ez solido, likido eta ez likido, baina gero, badakigu, solido eta likido, arautu direla. Ero esaten digu, gero beste da, katarsis eta enzima, horiek, euskeraz enzima esaten da. Katarsis esaten dugu, baina uste bakarra dala, elipsi eta holakoak egiten ditu. Immune horiek zergatik BMS, hori ez dago deskribatu, ez dago azalduta. Beste arlo bat, azken aurrekoa, bukatzen nahi naiz, laburtzapenak. Laburdura, siglak eta simbolak, konbentzio ortotipografiko hutsak. Baina hor ere, nora ezean gabiltzak, kantzu batzutan. Nola deklinatu behar dugu. AEB-en, AEB-etan. DNA-aren, hor daude, laburdurak bestea berdin. Eta izen bereziak, hor ere beste arlo bat, persona izenak, nola ditugu hor, saroi ponte izenak, zergatik izan behar duk emakumezkoa, zergatik gizonezkoa, erortakoak. Baditu, Euskaltzaindia zerbait esan beharko du, noiz baitori. Ez dakit ortografia dan, baina hor ere badago zerbait. Abizenak, goizean hitz egin da horri buruz. Gaur egungo abizenak aldatu behar ditugu ez, lengua bai, noiz arte, hori dena, orduan, hau da azkena, nasai, 25 urte behar izan ditugu gramatika deskribatzailea egiteko, eta beste hiztegia egiteko. Orduan, nire nahi litzateke beste 25 urte behar izatea,
ortografia, euskara batuen ortografia egiteko.